Kaixo, gaur urriak 6 hortzeguna da, eta hemen gaude magazinean bertze behin ongi etorriak. Gaurkoan HTaren inguruko elkarrizketa bat izanen dugu, joan den astean, honako titularra, honako lerroburu atera zelako. Lakuak onartu du HTak ez duela merkantziarik eramango. Guzti horretaz solasteko, Nafarroa gelditu HTko bozeramailea den Gorka Objerorekin egonen gara, baina hori guztia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Urriaren 6 zen 1600 urtean Jacopo Periren Euridice, gaur egun daukagun opera zaharrena, Florentzian estreinatu zen. Eta 1789an Frantziako iraultzan, Luis XVI Frantziakoa Versaillesetik Parisera itzuli zen, bezperan Parisko emakumeen eskariei aurre egin ondoren. Urriaren 6 zen 1934an, iraultza Asturiasen eta Katalunian eman zen. Hemen, azkeneko honetan, Katalunian Lluís Companysek estat katala aldarrikatu zuen. Eta 2002ko urriaren 6an, Vatikano hiriko San Petri Basilikaren enparantzan Joan Paulo Bigarrena aita santuak Jose Maria Escriba, Opus Deiren sortzailea, kanonizatu zuen. Ikus dezagun, aste honetako agendan zer dagoen. Gaur hortzeguna, placer elkarrizketak, sexualitateak bertso bihurtuko dituzte Sarai Roblesek, Idoia Granizok eta Ainara Leregik arratsaldeko 6:30 Labagunean. Eta ordu bat beranduago, Azia musikala egonen da ere Labagunean. Hortzirala berriz, Olaia Intziarteren kontzertua Totem Aretoan 8:30. Eta 11etan Sofokaos, Sorkari eta Merina Grisen kontzertuak. Larun batean, Sormen Lantegiak familia artean, Aire Artista Zorroa izenburua, 11etan Zibibox Iturraman. Eta baitere Korri Kuru Korri aurrentzako antzerkia, Zibibox Sanduzelain 6:30. Larun batarekin akitzeko Basotik itsasora, zinema eta dantza Zizur Nagusiko Kulturretxean 8:00. Eta igandean, Bertsolari Txapelketa Nagusiko final laurdena, Lizarran 8:00. Ikus ditzagun egunkarien azalak. Diario de Notiziasen azalean, langile publikoen aparteko sariak 22,1 milioiko kostuak ekarriko dizkio Nafarroari. 29.000 langile inguruk urteko soldata gordinaren 1,8% ordain saria jasoko dute urtea amaitu baino lehen. Foru gobernuak, Gobernu Zentralaren, UGTren eta Komisiosen artean adostutako igoera aplikatuko du. Batez bertzeko igoera, 750 eurokoa izango da pertsona bakoitzeko. Argazkian ekitaldi bat eta izenburuan Aita Moret, Irubide, BHIk 50 urte bete ditu. Berri gehiagotan, Nafarroko Sinfonikoaren kontzertu batek programazio bizia ireki du gaur. Senatuak memoriaren legea onartu du eskuinaren gaitzespenarekin. PP, Vox, Ciudadanos eta UPNren botoek ez duten eragotzi memoria demokratikoaren legeak tramiteak gainditzea aldeko 122 botorekin, kontrako 113rekin eta 18 abstentziorekin. Diario de Navarran lerroburu nagusian, geldialdia Nafarroan etxebizitza babestuen eraikuntzan. Irailera arte 106 baino ez dira hasi, iaz 483 izan ziren bitartean. Argazkian taberna baten itzalaldia aldarrikatzaileen une bat. Eta izenburuan, Iruñeko tabernetako protestan itzalaldia. Albiste gehiago, 2 urtetan foru funtzionarioi egingo zaien igoerak 84 milioi euroko kostua izango du. Ostalariek salatu dute argindarraren eta gasaren kostuengatik gehiago ordaintzen dutela lokalen alokairuagatik baino. Gara egunkarian, argi berdea amiantoaren biktima askorentzat berandu iristen den konpentsazioan. Pozik hartu zuten Espainiako Senatuak konpentsazio dohaintza aho batez onartzea, baina baita kritikak ere 2011an Gasteizko Legebiltzarrean hasitako ibilbide instituzionalaren atzerapenagatik. Argazkian berriz, Liz Truss, Britania handiko alderdi kontserbadoreko kidea eta izenburuan, Trussek bere ildo ekonomikoa berretsi du, autoritatea berreskuratu nahian. Berri gehiagotan, EH Bilduren herri ituna aberastasunaren banaketan oinarritzen da. Baitere hurbiltasuneko eta jasangarritasuneko komertzioak, Arlekin, Katxalin arropa eta
nomaden esperientziekin. Azkenik, Kataluniako gobernuko tentsioak krisia ekarri du Juntzen. Berri egunkarian, LPek bat egin du Errusiarekin eta petrolio gutxiago ekoitziko du. Bruselak Errusiako petrolioaren prezioari muga bat jartzea adostu duen egun berean Bruselak Errusiako petrolioaren prezioa muga bat jartzea adostu duen egun berean hartu du kartelak erabakia. 2 milioi upel gutxiago ekoitziko dituzte egunean eta lehen gaia garestituko du horrek. Argazken berriz, Romi, Berria eta Amuge elkartek antolatutako biltzarra atzo Bilbon. Eta izenburuan, zapalkuntza definitzen. Genero antitziganismoa zehazteko ahalegina egin dute Bilbon biltzar batean. Andre Ijitoen aurkako jazarpena salatu dute. Beste argazki bateko izenburuan, soldaduzkaren azken arrastoa. Iparraldeko 16 eta 25 urte arteko gazteek derrigor igaro behar dute egun bat Frantziako armadarekin edo jendarmeriarekin. Euskaldunen aurkako jarrerak sufritu izan dituzte anitzek. Berri gehiagotan, Korsikan auzitan jarri dute Frantziako gobernuarekin hasi zuten negoziazioa harremana. Jaurlaritzaren osasun publikoaren lege proiektuak ez du ase oposizioa. Eta Espainiako Senatuak azken oniritzia eman dio amiantoaren biktimen funtsari. Bukatzeko Euskal Herria Irratia, berri nagusian, memoria gune izanen da Ezkabako gotorlekua. Oroimen demokratikoaren legea onartu du Espainiako Senatuak. EH Bilduk eta Espainiako gobernuak adostu zuten frankismoko gotorlekuaren inguruko puntua. Baita ere, Marian Aldaia, EH Bilduko parlamentariaren hitzak beste berri batean. Alde bakartasunaren aurrean, biztanleriaren onerako neurriak onartuko ditugu. Eta azkenik, legez kanpotzat jo du Zirmautoko itxiera. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hortzeguna freskatu egin du eta hodei gehiago agertuko dira, goizean batez ere. Ipar partean hodei dezente ikusiko dugu eta bertan goizean noizean behin zirimiri apur bat egin dezake, baina arratsalderako ostarteak irekiz joango dira. Hegoaldean urdinguneak asko zabalagoak izango dira, goi-hodeiak nagusituko dira eta giroa argia izango da. Horrez gain arratsaldean ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eta maximoek behera egingo dute, kostaldean izan ezik, bertan ezer gutxi aldatuko dira. Balio altuenak 20-22 gradu ingurukoak izango dira eta hegoaldean 24 gradura hurbil daitezke. Ostiralean oro har udaberri giroko egun lasaia izango dugu. Goizean goiz, barnealdean lainoa eta kostaldean lanbroa sor daitezke. Egunean zehar erdin mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira eta ez da oskarbi egongo, baina giroa oso argia izango da eta maximoak gora egingo dute. Arratsaldean Pirineotan eta Nafarroan batez ere ezegonkortasuna apur bat areagotu daiteke eta zaparradaren bat bota dezake. Gauean Kantauri isurialdera hodeiak sartuko dira eta egunaren amaieran tantaren bat bota dezake. Eta 2017an Espainiako gobernuak momentu batean errantzuen Gasteiz-Burgos arteko tarte horretako HTaren ibilbideak ez zuela merkantziarik eramango. Eta momentu horretan Lakuako gobernuak errantzuen hori inozentada bat izango zela eta haiek ez zutela inolaz ere olako zerbait onartuko Euskal Y-koarentzat. Orain 2022ko irailean ematen du onartu dela, azkenean HTak ez duela merkantziarik eramango. Behintzat, erkide autonomoan hori onartu da, eta badirudi ere Nafarroan antzeko zerbait gertatuko dela. Kontu hauetaz, solasteko, gaurkoan Gorka Obejero, HT gelditu Nafarroko bozeramailerekin gaude. Arratsaldeon, Gorka. Arratsaldeon, zuei ere. Mil esker etortzeagatik. Gorka, berri hau jakin dugu, zuentzat gainera berria ez dena, baina orain lerroburuetara pasatu dena. Lehenik eta bien, Gorka, zer da merkantzien kontu hau? Nolabait ere, zertara dator, zergatik da garrantzitsua merkantzien kontua HTaren afera guztia? HTaren proiektu guztiak gezurretan
datu okerretan eta espekulazioan eta ustelkerian oinarrituak daude. Ez dugu guk bakarrik esaten kontra gaudelako, epaile batek enpresa handi hauek, Acciona eta hemen ibiltzen direnak, kartel bat egin zutela berretsi zuen ebazpen batean eta epai batean, eta kondenatu zituen isun bat pagatzera, kartel bat egin zutelako diruak eta aurrekontuak igotzeko, eta tramoak eta proiektuak elkar banatzeko. Orduan, hemen etengabeko gezurretan ari gara, eta horietako handi bat da, nola justifikatzen dugu gizartearen aurrean hainbeste gastu egitea, ez? Esanez, kamioiak errepidetatik edo bide berrietatik kenduko ditugula, eta abiadura handiko tren plataformak merkantziak eramango dituela. Guk hasieratik esan genuen hori ez zela posible ez teknikoki, ez politikoki, eta orain, behin ja oso aurreratua dauden obrak daudenean edo azpiegiturak egin daudenean, orain esaten dute, ezingo da. Claro, hau, ikaragarria da, ez? Erran nahi dut, zuek aspalditik erran duzue, hau etzela izango posible, hori erran dut bezala, baino, PSN-ek, UPN-ek, PNV-ek autonoma erkidegoan, etengabe ez, batez ere kanpainan, noizbait deitu dizut Gorka, erabiltzen zuten argudio hau, HT-aren kontua justifikatzea, batzuetan badirudi konplikatua dela, eta orduen, haien argudioa zen hau, ez? Gainera jasangarria izango dela, autopistetatik, bideetatik 10.000 kamioi kenduko dituela egunero, eta zokerratan zenuten hau ez dela posible. Euskal Autonomia Erkidegoan esaten zuten Irungo mugan, Burgoseraino edo kenduko zituztela 10.000 kamioi. Claro, kamioilari bati behartzea Irunen karga trenera pasatzea, gero Burgosen berriz hartzeko, ez du zentzu, logistikoki zinezkoa da, hain distantzia txikian, eta hori dena den Euskal Autonomia Erkidegoan aitzaki horrekin plataforma guztiak hormigoiez, porlanez egin dituzte, ze beste toki batzuetan, beste kapa batzuk, garabila eta erabiltzen dute. Euskal Autonomia Erkidegoan zementu hutsa bota dute, askoz ere garestiagoa dena, enpresendako dirutza izan zena, zementerendako eta merkantziak eraman beharko zituelako. Karo, azkenean, gauza bada furgonetetan elkartzen dizkiguten paketeria horiek, Amazon eta beste dendetatik, eta beste bada pisu handiko merkantziak, ez? Hemen Euskal Herrian burdintegiek eta badute pisu handiko gauzak, ez? Eta hori beti eraman izan da eta eramaten da betiko trenetik eta gauetan, 80 kilometro orduan. Orduan, egunez ibiltzen dira geroz eta gutxiago eskualdeko edo aldirietako tren zerbitzuak, eta gauean merkantziak joaten dira suabe, ez? Abiadura handiko tren batean ezinezkoa da hori, ze merkantziak eta bidaiariak oso abiadura ezberdin horietan ezingo zen ongi eraman, ez? Dena den, Espainiako estatuan, 1992an, orain dela ja 30 urte, Madrid-Sevilla mustu zuten, estrenatu zuten, lehenbiziko aldiz, AVE deituriko horretan, ez? Zenbat merkantzia eraman ditu bat ere, ez, ezta? Munduan oso toki gutxitan eramaten dute abiadura handiko plataformetan merkantziak. Suizan edo olako toki oso zehatzetan, ez? Orduan, gezurretan oinarritikoa da, eta orain ja, behin proiektua oso aurreratua dagoenean, berdin zaie onartzea, ez duela eramango. Gorka, argi erran behar da, gezurra erran dute. Gezurra da hasieratik, eta gezurra esaten jarraitzen dute, orain jarraituko dute esaten Nafarroak eramango duela, orduan, Espainiar estatuan eramaten du norbaitek ez, orain arte. Beste toki batzuetan eramaten dute, gehienetan ez, orduan zergatik Nafarroak eramango du. Ez baldin badauka prestatua nolabait ere oinarri hori ez, zementuzkoa, eta lehen esan bezala, ezinezkoa da 250 kilometro orduko bidaiariak ematea, eta aldi berean 80 kilometro orduan doan bat, ez? Gero gainera trenbide gidari batek esaten zigun, abiadura handiko trenak pisu handiko merkantziak eraman da, asko nolabait ere sufritzen duela
azpiegiturak, ezta? Eta azpiegitura horiek oso sensible dira abiadura bizian doazelako. Ezin duzu besterik gabe, orain ematen duta, orain bisu handikoak, gainera, abiadura handiko trenetan, esaten dute gauetan, ikuskaritza lan egiten dutela, tren burdinbideak ongi dauden, ez? Orduan, benetan ez du inongo zentzurik, ez logistikoki, ez mantenimenduarendako, eta ez bidaiarien eta merkantzien erabatzeko, ez? Osea, nolabait ere, merkantziak eta abiadura handia pixkat oksimoron bat, da nolabait ere. Ba, esango genuke hori, ez da? Baldin eta ez badituzu abiadura handiko plataformatik gauean eramaten. Baina gauean, esaten zidan niri tren gidari honek, gauean askotan egiten dutela da, ikuskatu, inspezionatu, burdinbidea ongi dagoen. Ze hortik 250-tik gorako abiaduretan doaz. Orduan gaueko orduak erabiltzen dituzten mantenimendurako, ez? Eta ez merkantziak eramateko, gainera horiek asko makurtuko luketelako azpiegitura. Karo. HTA, nik ongi ulertzeko, HTA bakarrik bidaiarientzat ja sortzen dituen azpiegituraten sortzen dituen kalteak errebisatzeko beharko zen gaueko denbora hori, ez nolabait ere? Eta oraindik merkantziak eramango balitu, oraindik kalte gehiago sortuko zituen railetan, eta oraindik behar gehiago, ez, gauetan eramateko, beraz. Ez dago tokirik, ez dago denborarik eramateko. Ez dago. Aurreko legegintzaldian, aldaketaren gobernuan, lehendakari ordea edo Ayerdi zen, ez, PNV-koa, gero Gorabaikoa, harrek esan zuen, orain dela 3 urte, justo legegintzaldia bukatu baino pixka lehenago, onartu zuen elkarrizketa batean, notizia zen uste dut, notizia zen, HT egin bartzela, baina gero betiko tren plataforma hobetu bartzela, ze merkantziak hortik joango ziren. Beharrek bai onartu zuen, ez? Baina gero politikoek 4 eslogan botatzen dituzte eta jendeak ez du bere egunerokotasunean ez ditu gaiak ongi sakonki ikusten eta hala joaten dira, ez? Gezurrekin inongo eraginik gabe. Gorka, Laura Aznalek, EH Bilduko kideak eta hurrengo hauteskundeetan hautagaia izanen denak, errantzuen, akaso krisi momentu honetan beharko zela berpentsatu eta berplanteatu HT-aren kontua, eta agian behar dela nolabait ere aurreragoko utzi edo ez, nolabait ere hor bertze zerbait egin eta Esparzak erantzun zion, hori dela ezetzaren koordinadora direla eta eraman nahi dutela Nafarroa kobazuloetara, zuloetara, eta hori ez dela 21. mendeko politika bat. Bai, bigarren gezurra handia da ekonomiarendako ezinbestekoa dela proiektu hau, ez? Ekologistas Martxeneko Pako Segurak atera zuen liburuxka bat oso polita, eta hori aipatzen du, nola azpiegitura batek bai hobekuntzak ekar ditzakela eskualde edo ekonomia batendako, baina bigarren azpiegitura bat, 3. bat, ez duela hobetzen eta gainera haien azpiegituraren egitea eta mantenimendua oso latza dela, ez? Bera jartzen zuen adibide bat Guadalajaran, zegoen Coca-Colako enpresa bat, eta Guadalajarako jendeak eskatzen zuen autobia, azkenean autobia iritsi zitzaien, eta Coca-Cola enpresa horrek eraman zuen produkzioa Madrilera, zentrora, eta gelditu zen biltegi hutsa, ez? Orduan, azpiegitura horrek kalte egin zion probintzia txiki bati. Eta guk hori esaten dugu, abiadura handiko trena, azpiegitura handiek tunel efektua egiten dutela, nolabait ere hiriburu handiak indartzen dituzte, eta tartean gauden eskualdeak eta land eremuak desertu batean basamortuan bilatzen da. Guadalajaran hori gertatu zen. Lehen esan dugu, lehenbiziko abiadura handiko trena Madrid-Sevilla artean egin zela. Sevillak 30 urte daramazki HT-arekin. Sevilla hiriburua izan da Andaluziakoa, Sevillaren langabezi tasa Andaluzia guztikoa bezain beste handia da, 30 ingurukoa. Ze hobekuntza izan ditu hiriburua izan da? Zu izan hobekuntzarik. Are gehiago, esaten dute, enpresa handiek Sevillan zituzten bulegoak edo, nolabait ere Madrilera eraman berkokatu zituzten, eta utzi zituztela han nolabaiteko delegazio txikiak edo ez, orduan efektu tunel hori dagoz garbi ikusita, bai Guadalajaran autobiarekin edo beste askorekin bezala, baina gainera, hiriburu handietako lotura horietan
potenteenak, handienak hartzen ditu nolait ere onura guztiak, ez? Orduan, kontuz azpiegituraren hori, ez? Eta hori ekonomista asko, Yamagel, Kopoleko jendeak, esan dute 1000 txostenetan, osea, badakigu, baina politikoek berriz ere, gezurra esaten dute, ez? Onurak ekarriko ditu, baina zuk maidazu txosten bat nun esaten den ez dago. Alderantziz badaude kontrako txosten asko. Claro, ez kurioso, ez? Hoi kostatzen du pentsatzea, baina egia da, ez? Nolabait ere periferian ez badago demaguna, inbertze irisgarritasunin, pues claro, agian erran behar duzu ekoizpena arat, ez? Periferiara, han ekoitzi eta han banatzeko, baina ere konexioak haunitz hobetzen badituzu, azken eramaten alduzu, seguraski ez, ekoizpena, kasu honetan Madrilera edo hiriburura, eta han bakarrik distribuidorak utzi, ez? Nolabait ere hori da argudio, kontuz erratearekin azpiegitura hobeek eta errepidek nolabait ere, ez? Eta desplazamendutarako azpiegitura hobek hobetzen dutela bertako ekonomia. Claro, hau ikusteko dago, adibidez, Baztanen horitzen naiz batzuek erraten zutela hango baserri ere muetan, ez? Landa ere muetan egin zituztenean karretera horiek balio izan zuten baserritarrak joateko, nolabait ere, ez? Han baserritarrak bizi ziren eta karretera ikusi zutenean errantzuten, bueno, bagoaz, hemendik, ez? Orden, karo, karreterak batzutan zer dire, iristeko edo dire joateko, nolabait ere, ez? Bale dute bi gauza horien. Hori da. Askotan eskualde txikienak edo kaltetzeko, ez? Eta lehen aipatu duguna, bigarren azpiegitura bat, hirugarren bat, ez du inundik ere hobekuntzarik egiten. Eta gero beste gauza badago, Espainiar estatuan abiadura handiko trenak azkeneko urteetan Renfe eta Adifen aurrekontuen zatirik handiena eraman dute. Gogoratu behar dugu, abiadura handiko trenak trenbidetik egiten diren bidaien ehuneko 3-4 eramaten dutela bakarrik. Beste ehuneko 97 dira eskualdetako eta batez ere aldietako edo zerkaniaz, ez? Bota, Madrilgo inguru guztiak, Barcelonakoa, Bilbokoak, hori dira jende gehien mugitzen dutenak. Eta orain dela gutxi berriz ere Barcelonan aberiak egon dira, matxurak, eta etengabe daude matxurak, jendea ezin lanera iritsi, berandu iristen dira, eta hori dena da mantenimendu egokia eta azpiegituraren hobekuntza egiten ez delako. Zergatik? Badena, eramaten ari direlako abiadura handiko trenarei. Adifek dagoeneko 50.000 milioi euroko zuloa dauka, zorra dauka abiadura handiko trenetan, ez? Orduan, aurrekontuaren gehiena bidaien ehuneko 3-4 batentzat. Hori da. Eta gero toki batzuetan frakaso hutsak izan direna. Orain dela 12 urte, 2010ean, Toledo, Madrid, Cuenca, Albacete, HT linea sortu zuten, eta 9 hilabetetan eten behar izan zuten, Toledotik Albazetera 9 pertsona joaten zirelako bakarrik. Eta Toledo, Madrid, Albacete, 7 pertsona. Baina 1.800 milioi euroko inbertsioa gastatu zuten linea hori egiten. Eta 9 hilabetean bertan behera gelditu zen. Orain gaurko elkarrizketarako sartu naiz interneten, eta orain ikusi dut, aurten berriz ere saiatu behar direla, egunean bidai bat, Toledotik Albazeteraino zerbitzu bat jartzen abiadura handiko trena, ez, AB zerbitzu bat. Baina 10 urteetan egon dira, AB hori kendu, eta jarri zituzten AB beharrean Avant, nola ditzen dira, Avant, eta ez da egiten bestea. Beste tren batzu azkarrak direnak, baina askoz ere merkeagoak. Hori da, ez, askotan hemen ikusten dugu negozio dagoela, politikuek jendeari sinistarazi diete ABak onurak ekartzen ditu, orduan politikoki hauteskundei begira nahi dute ABa etortzea, gero ez da erabiltzen, ze ez du beharrik, baina gastua egin duzu, mantenimendua egin behar duzu berdin, mantenimendu gutxiago edo erabiltzen ez baldin bada, baina mantenimendua egin behar duzu, eta jendea ahaztu egiten da, ez, hori da pixka bat. Eta aipatzen zenuena gainera, mugitzen duten jende kantitate gehiena, da, inguruetan, zerkania, hurbileko bidaia horietan, eta kontua da, erraten genuena, aurre kontuaren gehiena, joaten da ehuneko 3-4 horretara, eta honek ekartzen du bertako
ez, lurraldeko bidaioiek alboratzen direla, eta Nafarroan okerrez banago bidaien edo hurbileko bidaien 50% edo ez dakit itxi diren edo alboratu diren edo behintzat kaltetu ikusi diren. Bai, pileka ari dira herrietako geratokiak o apeaderoak ixten, Sakanan adibidez, ni sakandarra naiz, Altsasun geroz eta tren gutxiago gelditzen dira, azkeneko urtetan etengabe izan dira Altsasuko udalean eta Sakanan komunitatean mozioak eskatzen Renferi ez ditzala eten, olakoak, adibidez, orain dela urte batzuk Sakanako jende Altsasutik Gasteizera ikastera joaten ziren ikasle pilo bat trenean, eta ostiral batean bueltatzen zirela Sakanara esan zieten astelehenetik aurrera Burundesan joango zarete. Ze kentzen dugu tren zerbitzu hau, ez? Orduan etengabe ari dira bai zerbitzuak kentzen, bai geratokiak ixten eta horren ordez esaten dute, ez, abiadura handikoa ekarriko dugu, nun ez den geldituko inon. Orduan esaten duzu, bueno, geroz eta zerbitzu gutxiago, trenaren gastua pasatuko dugu inongo zerbitzurik emango ez diguten plataforma berri horretara, eta kontutan izan da trena dela nolabait ere gaur egungo krisi ekologiko honetan nolabait ere garraio bide jasangarriena alboratzen ari dira erabat. Galdera bat, demagun, Nafarroa Madrid bide horretan, hala ere, erran dugu ez duela, bertako inguruko bidaiak zerbitzu hori ematen, dituen kalte guztiak, baina hala ere, hau dena erraten da abiadura handian, beraz, suposatzen da, ideia dela denbora murriztea. Ez dakit, Nafarroa Madrid ibilbide horretan, zenbat denbora aurrezten aldu? Aurreztu edo zenbat denbora jaisten aldu? Bai, hor ikusi behar dira gauzak, gaur egun, HT-ren plataforma, Zaragozatik aurrera ja badago HT plataforma azkarra, orduan hortik abeak joaten dira, baina baita ere Avant eta beste tren batzuk, abiadura murritzagoan, orduan horiek, adibidez, Iruñatik hasten dira Avant bat ateratzen da, eta gero sartzen da HT ibilbidean, ez? Orduan asko aurrezten du tren normal bat geldialdiak egingo balitu bezala. Orain ez daukat memorian zenbat aurreztuko litzatekeen, bota ordu bat, ordu terdi, 40 minutu, ez dakit zehazki. Kontua da, bidaiari horiek pagatu behar dutela desente gehiago. Orain zu imaginatu ikaslea zarela. Bazoaz Madrilera ikastera. Bazoaz igandean edo astelehenean edo denalakoan. Zuri 40 minutu edo ordu bat beranduago edo lehenago kasi berdin zaizu. Zu zer nahi duzu? 60 o 80 euro pagatu beharrean, pagatzen dut autobusa, adibidez, pagatzen dut askoz merkeago. Hoi da gertatzen. Orduan, esan nahi dut, bai, aurrezten da pixka bat gehiago, baina esaten duzu, baina nor behar du ejekutibo batek beharko du Madrilera iritsi goizean eta arratsaldean bueltatu eta orduan holako gauza, baina jende xumeak gutxi erabiltzen duen hori, astean behin edo hilean behin, ez du ordu bateko edo 40 minutuko alde hori aintzat hartuko, baizik eta nahiago izango du agian 20-30 euro aurreztea. Zer gertatzen da, Zaragozara iritsi zenean, Madrid-Barcelona egiten ari zirenean, Zaragozara iritsi zenean, betiko trenak, zerbitzuak kendu zituzten, jendea behartuz HT hartzera, askoz garestiago. Zer gertatu zen? Jende langile jendea, jende xumeak, ikasleak, zer egiten zuten? Autobusera. Orduan, azkenean, ari gara bide berriko garraioa sustatzen, ez? Orain, zer gertatzen ari da, estatuan kriston inbertsio egin da HT-en, baina gero, zerbitzuak, gauza bada, plataforma eta mantenimendua, eta beste bada, hortik doazen trenak, ez da? Orain, liberalizatu egin da, eta orain, hainbat enpresa desberdin, Europarrak, hasi dira, zerbitzua eskaintzen, behartuta dago, neoliberalismoan bizi garenez, liberalizatu behar duzu. Orain, ja badaude hainbat enpresa, Madrid eta Barcelona artean zerbitzu ematen dutena. Orduan, jaisten ari dira prezioak.
adibidez, Adifek atera zuen Ablo deiturikoa, ez? AB merkea, ez? Pues ABa pixka bat zen hegazkinari begira, ez? Azafatak, azafatoak, telebista txikiak, interneta denbora guztian. Orain ja sortu dituzte Ablo zerbitzua dela, pues bueno, zu bazoaz Barcelonaraino Madridetik o alderantziz, merkeago eta zerbitzuri gabe eta catering gabe eta holako gauzi gabe, ez da? Eta hainbat enpresa sartu dira, eta orain merketzen ari dira pixka bat, baina kontutan izan da guk pagatzen dugula horren mantenimendua eta pagatuko dugu urteetan azpiegituraren egin izana eta mantenimendua. Eta gero enpresa horiek zerbitzu emango dituzte. Baina orain jaisten ari da horregatik, ez besterik. Gorka, HTA Nafarroan, badugu zifra bat aurrekontuarena zenbat diru kostatuko digu jendeari? Zenbat diru kostatu digu eta zenbat diru kostatzen alde dugu? Bai, zaila da, gauza desberdina dira. Batzutan sartzen da, karo, eske jende igual esaten dute, 3.000 milioi euro, beste batek esaten du, 1.800 milioi euro, ez? Ze diferentziak? Askotan sartzen dute etxabakoitzeko geltokia. Dakizuenez, gaur egungo Iruñeko geltokia Sanduzelaien dago, oso zarkitua dagoena eta hola, eta gainera auzo eta etxe bizitza zinguratua, eta batzuen asmoa da etxabakoitzera eramatea betiko trena, abiaduniko trena, eta agian autobus zerbitzu potente bat jartzeko etxabakoitzen. Eta horrek kriston dirutza izan daiteke, izan daiteke 1.000 milioi, izan daiteke 800, askotan ari dira pesisa etengabe aldatzen, ze 2008tik aurrera krisiarekin guartu ziren etxabakoitzen egin nahi zituzten etxebizitza pilo bat eta haiek saltuz, haiekin geltokia ordaindu, krisiarekin edo atreiluaren krisiarekin guartu ziren jendeak ja ez zegoela erosteko, ez? Orduan, orain dela gutxi jasan dute alde batetik izango dela geltokiaren eraikuntza eta beste batetik ja auzoaren bizi berritze edo guk esango genuke espekulazioa, ez? Baina bueno, orduan orain dela hilabete gutxi onartu zuten, alde batetik doazela etxebizitzak eta beste batetik geltokia. Orduan, geltokia izan daiteke handiago, txikiago. Orduan, ura jenduz, esango genuke kostua 1.500, 1.800 milioi bai izango liratekeela Fontellasetik edo Tuteratik sakanako Altsasuraino, ez? Hor 1.800, 1.500 gutxienik izango zirela plataforma berria egitea. Orain arte, egindako gastua ehuneko 5-6 inguruan dago, ez? Castejondik Martzillaraino eta Martzillatik Erriberriraino egiten arien tramo horiek. Beti ere, nolabait ere, plataforma esaten duguna, ez? Gauz bada, nolabait ere lurra zuk egoki zuzen eta malda gutxirekin egiten duzu, eta hori da pixka bat Castejon Martzilla artean eginda dagoena, eta hori da kostuaren ehuneko 55, baina kasi erdia, ehuneko 55 izaten da burdinbidea, katenaria, segurtasuna. Orduan esaten dutenean, Castejon Martzillako bide tartea bukatua dago. Ez dago bukatua, da ehuneko 55 gastatua. Lurra bakarrik egin. Lurra eta, claro, akueduktuak edo zubiak eta hori, baina ia erdia ere izan daitekeena eta lehen gaien igoera etengabearekin agian izango da erdia baino gehiago, beste guztia da. Burdinbidea, katenariak, sistema elektrikoa, segurtasun sistemak eta hori dena, ez? Orduan, gainera, Gorka, lurra, nolaide batez ere ez, lurra baldin bada egin dena orain ere, hori zentzuren batean nahiko reversiblea da, ez? Bueno, gora bera, lurra baldin bada modifikatu dena eta, bueno, hori ez dakit, ez? Nolabait ere, bueltatzen alda jartzera pixkelena gozagon tokian eta, karo, ja botatzen moduzu zementoa eta posteak eta hau bertze, ez? Erran edut zeren zuei haitu dizuen noiz baitere erraten, karo, badagoela mito bat hemen eta da HTA egina dagoela. Eta hori ez dela inondik ere, ala? Bai, Euskal Autonomia Erkidegoan, askoz ere aurreratu daudena, 2006an hasi ziren Urbinan, Gasteiz ondoan,
eta hango inguru haiek izan ziren plataforma bukatua izan zuten lehenbizikoak. Plataforma esaten dugunean, berriz ere, bakarrik, nolabait ere, zorua. Orain esaten nahi dira, 2026-rako nahiko luketeela HT-ko lehenbiziko bidaiak egitea Euskal Autonomia Erkidegoan 20 urte pasatuko dira eta gu badakigu 26-rako ezingo dutela. Gainera, Bilbon, ez da gelituko Bilbon, baizik eta Basaurin. Orduan, pixkat farra egiteko modukoa da, ez? Dirua beste, baina zuen hartzen duzu Donostin Bilbora joateko, abiadurako trena abiadura handian joateko, baina ez zaitu uzten Bilbon, uzten zaitu Basaurin. Basauriko San Miguel auzoan. Horan, jetxiko zara San Miguel auzoan, eta hartu beharko duzu Bilabesa, ez dakit autobus orban dago, Nafarrek Bilabesa esatuko. Bilabesa bat hartu beharko duzu Abandora joateko, Bilbo erdiguneraino joateko, eta handik mugitu beharko zara, ez? Orduan, Donostitik Bilbora, ez dakit zenbat rodatuko duten, 12-15 minutu, ugal gutxiago, baina gero Bilabesa itxoiten, dirua baldin badaukazu, taxi bat ordenduko duzu, bertan baldin badago, bertan taxi bat baldin badago. Orduan pixkat katxondeo da, ez? Baina, karo, alde batetik, Abandon, ez dakite Bilbon jendea ezagutzen duen, baina justo Arenalera iristen ari zarela, hor dago Abandoko trenbide oso lur handia eta zabala, zentro erdigune, orduan PNV beti borrokatu izan du lurperatua izatea trenbidea. Estatuak ez zuen nahi diru asko zelako. Azkenean lortu du. Zertarako? Gainean, etxe bizitzak, apartamenduak, hotelak eta egiteko, ez? Baina horrek kriston dirutza eskatzen du. Orduan atzeratzen da berriz ere HT-ren akabera. Baina hauek martxan jarri nahi dute, 20 urte daramazkidako. Orduan bukatzen dute provisionalki urteetarako behin egiten dutenean San Miguelgo auzoan, Basaurin, izan den da Bilboko geltokia, ez? Orduan, farra egiten dugu, negar egiten dugu, hau dena krisi ekosozial honetan, lehengaien agorpenarekin, energiaren krisiarekin, eta horrela jarraitzen dugu, ez? Eta gero, merkantziak eramango ditu, ekonomia suspertzen du, holako mezuak etengabe entzuten. Hortxen datu guzi horiek, Gorka, ikusiko dugu HT-a martxan, Nafarroan? Nik uste, aurkaritza ere ahul gaudelako eta gelditzeko indar nahikorik ez daukagunez, onartuko dugu, borrokan jarraituko dugu, berdin dena den, nik uste agian, eta hauek esaten ez badut ere, beraien asmoa da Castejon eta Campanas artean plataforma berria egitea. Eta horrekin esango dute Iruñara iritsi dela, Iruñan eta Iruñerrian bizi da Nafarroaren erdia, ia, erroldatua gutxiago, baina benetan ikasten eta lanean, eta nik uste, Araban bezala, hiriburuan ja poblazioaren biztanlerien erdia bizi da. Hauran, haiei begira esango diete, abiadurako trena iritsi da Iruñara, jazta. Ja badugu ekonomia suspertzeko eta ja lortu dugu Espainiako beste lurralde batzuetan bezala guk ere gure ABA izatea. Hortarako egingo dute. Eta hau ez da oraingoko gauza bat, krisi ekosoziala eta esaten nahi garen batzela. 2008-2009 inguruan, tartean, gazteak ez dakizue, baina tartean, Rodríguez Zapatero lehendakari zela, eta sustapen ministeroan Pepe Blanco zegoela, haiek ja esan zuten Nafarroan abiadurako trena Castejon eta Campanas artean izango zela. Eta gero, Campanesetik Iruñara malda oso handia dagoenez, eta HT-ek ez duenez onartzen malda kilometro bakoitzeko, 6-7 zentimetroko diferentzia gehienez izan behar duenez, ez du ematen hor abiadura handian joatea. Orduan ja esan zuten, Campanasetik Iruñara murriztu beharko du abiadura pilo bat, egingo dugu kriston malda handia, Castejondik bera betiko trenetik joango da, eta ja Campanasetik ere Iruñaraino eta Iruñatik aurrera ez da joango
plataforma berria baizik eta zaharretik. Hori da guk uste duguna. Politiko batek esango zu ezetz, egingo dutela Nafarroa guztian, orain ari dira esaten Ezkio itsasora, Altsasun Ezkio itsasora batuko diren edo Gasteizera, ez? Baina guk uste dugu estatuak dirua jartzen duenak eta agintzen duena Madriletik, ja 2008-2009an erabaki zuen Nafarroan zatitxo bat egingo zutela Iruñara abida handiko trena iritsi dela esateko, eta bestea zein inporta. De hecho, orain, Castejonen egingo dute bigarren zubi bat, paraleloa tren zaharraren zubira, HT puska hori, tren zaharrera batzeko, ez? Orain egingo dute, ari dira zundaketak egiten, eta 45 milioi euro gastatuko dute zubi berri batean, hain zuzen ere, gero zaharrera batzeko, ez? Orduan, nik uste dut, hortik joango direla kontuak. Dena den, onartuko dugu, hau kriston negozioa dela, eraikuntza enpresendako eta zementerendako. Ohartu zaitezte, Espainiar estatua superpotentzia bat dela, ez militarki, ez ekonomikoki, baina bai eraikuntza enpresekin. Mundu guztian daude Espainiako eraikuntza enpresak, ze aitzindariak dira, hainbeste egin dute hemen, ze Akziona eta holako pila bat badaude, batez ere Hego Amerikan, baina baita beste toki batzuetan, hortan gara superpotentzia, hortan gara. Nola baitere, Gorka, hau da 2008ko burbuia, immobiliario horretara eraman zuen, pixkat kultura horren segida bat, ladreioarena, zementoaren kultura, ez dakit, norabide gabeko kultura horren pixkat remanente bat edo, ez dela inoiz geratu eta segitzen duela, Bai, hori da. Azkenean, nolabait ere, badaude hemen, ez diogu jendeari begiak irekiko, ze jende badaki, baina hemen, benetan, gauza bada nork agintzen duen politikan, eta beste bat, benetan nork agintzen duten. Eta hori dira, multinazional eta enpresa handiek, elektrikak, energiakoak eta elektrikak, eraikuntzazkoak, bankuak, horiek dira pixka bat nolabait ere egiz agintzen dutenak, ez? Eta hauek garbi eta garbi betiko eredu kapitalista harrapatzaile honekin jarraitzeko asmotan daudela, ez? Hor, energia berriztagarriekin ikusten da. Zuek nahi duzu orain berriztagarriak egotea? Bai, baina negozia enpresa handiena izango da. Parke eoliko itzela jarriko ditugu, eguzki baratze fotovoltaikoak, baina kriston handia jarriko ditugu guk negozio egiten jarraitzeko. Ez da potentziatzen benetan eskualdekoak, herrietakoak, partikularrenak, ez? Nolabait ere, azkenean, sistema ekonomikoa hauek agintzen dute, hauek eramaten dute, eta hauek erabakitzen dute nola egin, ez? Orain, autoelektrikoa sartuko digute, hemendik gutxira, oraindik oso garesti daude, baina 4-5 urtetan jaitsiko dira eta denok behartuko gaituzte autoelektrikoa berriztagarria eta garbiagoa dela esanez. Baina beti ere, nolabait ere, multinazional hauen menpean, ez? Hori da pixka bat hortik goazela, ez? Eta elektrolinerak segurazki finantziatuz diru publikotik, HT-rekin eta etengabe, ez? Azpiegitura guzti hori. Ni herriko alkatea naiz ere, nire herriko Arbazuko alkatea naiz, eta orain Nafarroko Gobernuak diru laguntzak eman ditu, diru laguntzak eman behar ditu, behartzen duelako 500 biztanletik gorako udaletan, gurea ez da 100 biztanle bizi gara, baina 500tik gorakotan ja behartzen dute parkinetan elektrolinerak jartzea, ez? Eta diru laguntzak ematen dute, baina hortara doaz. Adibidez, Sakanan bageunden herri txiki batzuk, bageunden zuntzari gabe, fibra gabe, hor oso patxal eta pandimen ikusi da ze behar genuen, ez? Gobernutik esaten zigutena zen, zuek tori diru laguntza azpiegiturak egiteko, gero etorriko direlako enpresa handiak, hau da, Telefonika edo Adamo, fibra sartzera, ez? Kontua da, Sakanan egin dugula, hau ez da HT-rekin, baina importantea da ikusteko esaten ari garen ideia, ez? Gu, nolabait ere, pandemia ondoren ez genuen zuntza, multinazional handiek, Telefonika edo hauek, ez zuten herri txikietan inbertsiorik egin nahi, orain gu, Kataluniako fundazio batekin, Gifinet fundazioarekin eta udalekin egin dugu gure sare propia Irurtzundik etxarriraino.
egin dugu. Hora, Nafarro gobernuaren Nasertik dela enpresa publikoa teknologia eta telekomunikazioak eramaten dituena, haiek esaten ziguten, ez zazuela hori egin, zuek diru laguntzak erabili azpiegiturak egiteko, hau da, zanja eta oso garestia direnak, eta gero etorriko dira, hau da, etorriko da Telefonika, edo Adamo, multinazionalak, guk egindako esfortzuarekin beraien zuntza sartzeko, ez? Eta esaten ziguten, ez zazuela zuek egin hori, ze diru laguntza hori ez da horretarako. Orduan, gobernutik, ja, bideratzen dituzte diru laguntzak, politika ekonomikoak, politika garraiozkoak, nolait ere, enpresa handi hauek laguntzen jarraitzako. Hori da pixka bat, hiritar bezala hartu beharko ginatekeela, eta gaur egun eolikoekin gertatzen dela, ez? Gure mendiak babestu ditzagun, berriztagarriak bai, baina ez hola, hortik doa, ez? Eta benetan agintzen dutenak hauek dira, eta eredua, krisi hau sortu duen eredua jarraitzeko aukera guztia ditugu. Gorka, honen azkeneko galdera bat, eta zen ea zergatik, ez? Zuen nola baitera egin duzu komunikatu bat eta jartzen duzue gelditu HT, gelditu kolapsoa eta gelditu kapitalismoa, baina uste dut, nahiko argi utzi duzula, ez? Nola dauden lotuak 3 elementu horiek, ez? Krisi ekosozialarena, HT-arena eta kasu honetan gure sistema sozioekonomiko horrena, ez? Lukroaren etengabeko bilaketa horretan, nola, azkenean behar sozialak gainetik pasatzen dituen, HT-aren abiadura horretan. Gorka, hemen utziko dugu, oso interesgarri eskertzen dizut informazio guzti hau, eta seguro izanen ditugula nonbait hitzaldiak eta segitzeko, alde neurrian behintzat honen inguruan eztabaida sortzen eta kontzientzia zabaltzen. Eskerrik asko zuei. Eta ea udaletan zer aurkitzen dugun. Oltzako zendean, landa eremuko emakume nazioarteko egunaren harira, bertso afaria egonen da, Saio Alkaiza eta Erika Lagomarekin, urriak 15:09. Eta Barañeinen, berdintasuna kultura gaien inguruko erakusketa egonen da, emakumeak eta zainketak, Iruñeko beste argazki memoria bat. Erakusketa hori egonen da, zuzen ere kultura etxean urriaren 22 arte. Eta Iruñean urte amaieran Jose Maria Iribarren ikastetxeak 100 kilobatioko autokontsumorako instalazio fotovoltaikoa izango du bere estalkian. 270 panel fotovoltaiko jarriko dira, 119.000 euroko aurrekontua duen instalazio batean. Bertze berri batean euskarazko antzerki aroa zikloa bueltan da dolua, tratu txarrak eta gizakiaren kezkak jorratzen dituen proposamenarekin. Nafarroko antzerki eskolak 3 obra hartuko ditu urriaren 19an, azaroaren 2an eta 23an. Horretaz gain Arantzadi parkearen bigarren fasea 2023ko hasieran amaituko da. Zolatutako sarbideekin, erdiko plaza batekin eta 3 auzo lotzen dituzten barruko bideekin. Hirigintzako gerentziak eta batzordeak azken esku hartzea bisitatu dute gaur goizean, guztira 150.000 metro karratuko azalera izango duen espazio berri batean. Eta azkenik, Iruñeko udalak lehen hezkuntzako ikasleentzat egindako material didaktiko berriak aurkeztu dizkie hiriko ikastetxeei. iruñaedukadora.es webguneak eskuragarri dauden material guztiak biltzen ditu. Bertzeak bertze, Pamplona ezagutzen dugu eta ibilbide matematiko berriak. Eta gaur Xaloako Kamarak parlamentuan ibili dira, hain zuzen ere, Landabengo Volkswagen enpresaren inguruan galdera zenbait egiten. Volkswagenek besteak beste, eta lehenik eta behin enpleguak uzten ditu, enplegu asko
ditu zuzenean eta modu indirekto batean, eta hori da garrantzitsuena guretzat, duela ja hainbat hamarkada. Horren ondorioz noski, Nafarroak diru nahikotxo jasotzen du, eta ez bakarrik hori, ez? Nik uste dut horren eskutik ere, gaude sartuta ekosistema industrial batean oso potentea dena, eta innovazio aldetik, eta kanpoko harremanen aldetik, eta nik uste dut onura, zuzenak ez diren onura asko ekartzen dizkigu Nafarroara, ez? Eta, ez nuke jakingo esaten momentu honetan zehazki zenbat euro jasotzen dituen Nafarroko gasunak horren ondorioz, baina bai, Nafarroaren kasuan adibidez, industriak suposatzen du barne gordinaren kasuan 30% inguru, ez? Enpleguari dagokionez ia datu horietara iristen da, eta Volkswagen da horretan zutabe nagusia, ez? Hasteko, aipatu nahi dut ze nolako garrantzia duen hemen Nafarroan industria. Hemen Nafarroan industria BPG-ren 30% da, eta automobilgintza da industrian erabakigarria, eta industriak pisu oso handia dauka gure industria. Nafarroko industrian lan egiten du 26%, biztanleriaren 26%. Pentsa dezagun oso sektore estrategikoa eta garrantzitsua. Gero, industrian, Volkswagen Navarra da enpresarik handiena, enpresarik garrantzitsuena. Bertan lan egiten dute 5.000 lagun, Volkswagenen, bertan, eta hornitzailetan lan egiten dute 10.000 baino gehiago. Enpleguari begira funtsezkoa da enpresa, eta gero zergen bidez Nafarroako ogasunari oso ekarpen garrantzitsua egiten du enpresa horrek ere. Gutxi gora bera, ez dakit, baina 100 milioi urtero zergen bidez. Horrela, agerikoa da oso enpresa garrantzitsua dela Nafarrorako bai. Bai, kasu honetan ikuste kontuan hartu behar dugula krisi ekologiko batean gaudela, krisi sozial, sozioekonomiko batean ere gaudela, enplegu krisian, eta noski, ekonomikoa ere bai, ez? Eta zaila bada ere, saiatu behar dugu oreka bat lortzen hiruron artean, ez? Argi dago orain arte eduki dugun sistema, sistema honek ez duela balio izango etorkizunari begira. Orain arte, duela gutxira arte egia esan da, ekoiztu eta erabili eta bota, ez? Ekonomia lineal batean egon gara, eta orain ekonomia zirkular batera joan beharko genuke edo batean egon beharko genuke ja, eta noski, horrek suposatu behar du, ezberdin ekoiztu behar dugula eta ezberdin kontsumitu. Askoz gehiagotan berrerabili behar dugu, askoz gehiagotan biziklatu behar dugu, eta horren ondorio ziurazki, zera gutxiago, produzio gutxiago eduki behar dugu. Nola egin hau, oreka baten bitartez eta enpleguari gehiegi kaltetu gabe eta ekonomiari gehiegi kaltetu gabe. Hori ere garrantzitsua delako, pandemian, batean denok etxean geundenean, ziurazki naturak eskertu zuen, baina hori jasangaitza da, beste ikuspuntu batzuetatik. Orduan, oreka horretara iristea da zaila. Baina egia da kotxe elektrikoek, esaten da, komponente gutxiago behar dituztela, 30 inguru, eta orduan, ziurazki gutxiago salduko dira, orokorrean, kotxe gutxiago salduko dira etorkizunean, ikuste ere kultura paradigma aldaketa dagoela, eta hori guztia kontuan hartu behar dugu etorkizunari begira, etorkizuna planifikatzeko. Begira, nik uste dut mugikortasun jasangarria
lortzeko errezeta ez da 300.000 errekuntza ibigailu ordez 300.000 auto elektrikoak ekoiztea. Hori ez da errezeta. Nik uste dut txipa aldatu behar dugula, eta gainera ibilgailu elektrikoa masiboki ekoizteko badauzkagu arazo batzuk. Adibidez, baliabide batzuk haien kantitateak oso mugatuak dira. Pentsa dezagun adibidez, litio, kobre, hori dena beharrezkoa da bateriak ekoizteko, baina esan bezala oso mugatuak dira. Eta beste aldetik, pentsa dezagun ere, ibilgailu elektrikoek 30.000 euro balio duela gutxi gora bera. Gure erosteko ahalmena asko murritzen ari da, prezioen igoerarengatik, eta nork ordaindu dezake horrelako dirutza kotxe batengatik, zaila da. Beraz, nik uste dut, esan bezala, txipa aldatu behar dugula, eta agian milaka ibilgailu ekoiztea egunero, hori ordez, agian autoen erabilera saldu beharko da, adibidez. Bai, dola urte batzuk ja hitz egiten da, ez? Nafarroko ekonomiaren diversifikazioaz, eta nik esango nuke aurreko legealdian ja Nafarroko gobernua hasi zela, S3 izeneko estrategiaren bitartez, hor fokoa beste jarduera batzuetan jartzen hasi zen, hor hitz egin dezakegu, nekazaritzaz, Nafarroan hain potentea den nekazaritzaz, energia berriztagarriaz ere hitz egin dezakegu, osasun arloan jarri zen ere fokoa, ikerkuntza osasun barnean, horatzen dut ere turismo jasangarria ere, aipatu zela, ikus-entzunezko industria ere desente indartzen ari da azken urte hauetan, eta nik uste emaitza politak ematen ari dela, baina egia da, ia 100 piko ez dakit, ez? Hainbeste lanpostu sortzen dituen enpresa bati, batean buelta ematea oso zaila da, eta urte asko behar ditu, ez? Gure ustez etorkizunari begira kontuan hartu behar dugu subiranotasun energetikoa funtsezkoa dela, oso garrantzitsua dela, hori ikusten ari gara gainera, ez? Azken hilabete hauetan. Subiranotasun, elikadura subiranotasuna ere funtsezkoa da, eta nik uste Nafarroa hor ongi kokatuta dagoela, subiranotasun industriala ere bai, duela 2 urte terdi ez ginen gai, ja ez da ez genukela maskaria musukorik, ez ginen gai ekoizteko ere, hori oso larria da, eta ez naiz bakarrik maskaria sari, ez, orokorrean, uste dut subiranotasun industriala ere behar dugula, eta lehen esan dudan bezala, subiranotasun guzti horiek, egon behar dute paradigma berri batean, eta da sostengarritasunarena, sostengarritasuna ikuspuntu guztietatik, noski, ekologikotik, baina baita sozioekonomikotik ere, eta, non dagoen oreka jakitea zaila da, baina nik uste pausoak ematen ari direla zentzu horretan, eta diversifikatzen ari garela, desente gehiago egin behar dugula onartuta. Zalantzarik ez. Esan bezala, errezeta ez da milaka auto egunero eta egunero ekoiztea, balioabideak eskasak direlako, esan dudan moduan, eta nik uste dut gure ekoizpen sistema ezin dugula oinarritzen baliabideen kontsumo masibo batean. Beraz, nik uste dut beste aktibitateak beharrezkoak izango direla, esan dudan bezala, adibidez, autoen erabilera saltzea eta lanpostuak aldatu beharko dira ere, eta enpresek aldatu beharko dutela ere. Baina aukera asko daude. Adibidez, pentsa dezagun ekonomia zirkularrean. Hori da sektore ez ezaguna oraindik, eta handik sortuko dira, zalantzarik gabe, lanpostu berriak oso beharrezkoan gainera planetarako eta beste sistema eta beste eredua lortzeko.
Bueno, aste honetan Nafarroako Parlamentoan plenoan hitz eginen dugu Geroa Baik ekarri duen proposamen bati buruz. Espainiako gobernuak 2017an indarkeria matxistaren kontrako itunen barruan proposatu zuen, diru dexente banatzea udal eta erkidegoen artean. Diru horren zati garrantzitsu bat banatu da, baina Nafarroaren kasuan, 4 urteko atzerapenarekin goaz, nolabait gure erkidegoari dagokion dirua jasotzeko, ez? Badakigu erregimen forala daukagula eta modu ezberdin batez banatu behar dela diru hori, baina aldi berean salatu nahi dugu 4 urteko atzerapenarekin goazela zentzu horretan, ez? Eta gainera, Nafarroako gobernuarekin hitz egin da, badirudi indarkeria sexualak lantzeko zentro bat erekin nahi dela, eta diru hori horretara joango litzateke bideratuta, ez? 1,5 milioi eurori buruz ari gara, ez? Eta, Geroa Baik mozio bat sartu du, Espainiako gobernuari batez ere, baina baita Nafarroako gobernuari ere, esateko, mesedez, ados jarri, adostu diru hori iristeko modua, gure ustez larria delako egoera eta beharrezkoa delako ahalik eta lasterren ekartzea. Begira, aukeratuko dut Gamesaren afera. Dakizuenez, Siemensek bota zuen OPA eta gure Gamesa, hemengo Gamesa desagertuko da. Beraz, Gamesa izan da oso enpresa puntena, Nafarroan, enpresa estrategikoa, eta kontatu dute, estatu mailan desagertuko direla ia 500 lanpostu. Beraz, ziur gabetasuna, keska da oso handia langileen artean, gu ere oso keskatuta gaude. Enpresari eskatzen diogu erankizun soziala eta gobernuari eskatzen diogu ahalegin guztiak egin ditzala, kudeaketak egin ditzala, lanpostu guztiak mantentzeko hemen Nafarroa. Gainera, sektorea da erabat estrategikoa, energia berriztagarrien sektorea, errepikatuko dugu liderazgo publikoa ezinbestekoa da sektore horretan, eta borrokatu behar dugu guztiok batera, enplegua mantentzeko enpresa horietan. Nik uste dut gaur badaukatela bilera Siemensekin, langile diot, eta jakingo dute zein neurrian eragina izango du Alemanian hartutako erabakia. Hauxen izan da dena gaurko 8 egun honetan, hemen magazinean, bihar ere 8 hemen egonen gara eta gero deskantzatzera. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.